dagokit Uliako udalaztegien landaredi eta floraren azterketa pixka zertan dantzan eta ze ondorio eta ditugun azaltzea, eta horriekin horiot. Egia esan, he preparado la presentación en euskera, entonces si no os parece mal, hago la presentación en euskera y luego al final las conclusiones que vienen a ser un poco el resumen de todo, pues lo hago en castellano y así yo creo que todos nos iremos con una idea de esta presentación. Lehenengo azaldu nahi dizuet, horako azterketa bat hasten geanen, nola hasten gean, zer egiten dugu lehenengo. Lehenengo behar duguna da, azterketa eremu horren, kasu honetan Uliako udal aztegi hauen landaredi aldetik egoera orokorra zein da, ez argazki orokor bat. Hortarako egiten dugu landaredi mapa bat osatzen dugu, eta hau izango zen Uliako landaredi mapa, ez. Eta ikusten dugunez, hemen irudikatu ditugu kolore marroi, berdea eta marroizka horiekin habitat natural eta seminaturalak izango liekenak, eta kolore edo grisago edo arroxa hori izango liekenak habitatia artifizialak. Eta konturatzen geha, abia puntu hon bat daukegula, ez? Aztegi guztien eguneko handi bat, eguneko 74ak habitat naturalak eta seminaturalak osatzen dutela, eta gainontzekoa esan duten habitat artifizial horiek, eraikuntzak edo negutegiak, adibidez. Eta, gure azterketa honetan zeiten dugu, unitate hauek joaten geha aztertzen, ikusten ze berezitasun dauzkaten, landaredi aldetik. Eta horrengo diapositibatan saiatuko nahi zuei azaltzen azterketa horren ondorioz, iritsi gean ondorio horietara, ez? Unitate hauek banan aztertuaz. Orduan, eta ze puntu fuerte edo ze puntu fuerte ikusten dizkiogun Uliako aztegi hauei landaredi aldetik. Lehenengo gauza iruditzen zaiten aipatzekoa dana da egitura, habitat hauen banaketa. Fijatzen baziate, kolore argikin daude larreak edo izango liekenak, eta horiekin guratuz kolore berde ilunago batekin basoskak edo. Basoa ez da naiz ausartzen deitzea, ez, basoa oso egitura komplexua da, baina basoska batzuk edo aurkitzen ditugu. Egitura hau, argazki batzuk, baina azaldu nahi zuetena da, egitura honek gogorarazten digu pixkat mendin aurkitu dezakegun landa eremuko paisai horri, ez? Kanpina atlantikoa edo deitzen zaion paisai horri. Eta jakin barra dugu, habitat mota oso garrantzitsu edala biodibertsitate edo fauna berezia edo fauna garatu ahal izateko, ez? Biodibertsitate bat hor bizi ahal izateko. Zeatik, azkenen kanpina atlantiko baten adibidez badauzkeu elementu natural eta seminatural ezberdin, badauzkeu larreak, frutarbolak, basoak, landare esiak, baratzak. Guzti horiek osatzen duten mosaiko bat, eta habitat mosaiko horrek eskaintzen dizkio animalio espezie ezberdinei baliabide ezberdinek. Batek eskainiko dio janari, beste janari iturri izango da, beste bat izango da animalio horietzako babeslekue edo bizilekue. Hain diversoa da, animalio espezie asko bizi daitezkela. Flora aldetik ere divertsoa da, baina bereziki fauna favoratzen du. Eta Ulian daukeu, horren adibide txiki bat, ez? Dauzkeu larre horiek esan dizkizuetenak eta basoska horiekin edo inguratuta. Eta gaina, baso hauek edo daukate, zonalde batzutan nahiko egitura trinkoa edo densoa. Askotan, igual, ikusten dugu lasasi eta ze zikin edo hori garbitu inbar da, ez? Jakin bere garrantzie badaukeila fauna aldetik bereziki. Eta gaina, kasu honetan, jonek pixkat ere azaldu digu, ez? Baina nik remarkatu nahi dut. Kasu honetan ere garrantzia dauke, kontuten eduki behar dugulako parke hau ez daula
Donosti erdin, ez dau hirigunearen erdian. Eta beste naturgune batetik gertu, Ulia menditik gertu. Eta biak elkar elikatu egiten die, ez? Jonek esan duen bezala izan daiteke anfibio horien iturri bat, ez? Bertan dauden putzua, hori gertatu daiteke animalia espezie gehiagorekin ere. Beste alde batetik, hau gehiago da, botanika aldetik baino beste arlo bat da, ez? Baina iruditzen zaiten aipatu beharrekoa eta erlazionatuta daurako azken finen. Hiriaren pertzepzioa aldatzen da, ez? Seguruna hemen gauden gehienok konturatu gehala. Sartzen zea parken eta lehenengo gauza ja daukezu, ez? Ingurune berde bat. Eta ingurune berde horre, nolabait, transmititzen dizu pixka lasaitasun bat, ez da kanpoko karreterak, etxeak, kotxeak aldatzen da gauza. Eta ez bakarrik paisajistikoki, baita ere zarata. Zarata asko murrizten da. Sartzen bazate, konsienteki hau pentsatzen, konturatuko zate nola zuhaitz geruza horrek pantaila bisual bat izatez aparte da pantaila akustiko bat. Eta irin jarraitzen dugu egoten, pauso batera gaude. Baina jasotzen dugu sentsazioa da naturaz inguratuta gaudela, ez. Eta azkenen, pixkat aislatzen gaitu hiriko bizitza estresante hortatik edo, ez. Azkenen olako parkek nahita nahi ez laguntzen dute hobetzen hiritarren bizikalitatea. Eta nola ez, landaren dibertsitatea oso altu da. Oso toki txikie, eremu txiki baten esan dezakegu, landare dibertsitatea oso altu da, logikoa da. Azkenen izan da landare mintegi bat, bere garaien kultibatuko ziren landare hauek, gero hor utzi ziren, eta bitxi da baita ere nola iraunduten. Azkenen aurkitzen dugu kontinente ia guztietako landarek, eta askotan ekartzen ditugunen landarek beste toki batzutatik ez da erreza hemen mantentzen, ez? Eta lora zantza gustatzen badezue, jakingo dezuez, ze behar izan dozkaten. Baina, hemen, ezakit, klima xamurregoa izango dalako, toki aproposa izango da, iraundute. Orduan, hori, niro errepikatzen dut, landare espezietan oso aberatsa da, landare kanpotarra daude, eta bertako landarek baita badaude. Eta, zuek izan zineten lehenengo, esatzen iatenak, adibidezan zeibo bat zehola, ze esan nahi dut, landare hauek, kanpoko, edo lora zentzen erabiltzen landare hauek, baita ere arraro xamarrak diela beste lorategi batzutan, baita Donostiko edo Urrutigoko beste lorategi batzutan ere ez ditugula aurkitzen. Adibidez, hori, zeiboa zuek hasieratik komentau zeniatena, dala hor diagosikiman ikusten dezuen lore gorriko hori, edo Jupiterren zuhaitza, adibidez, nahiko espezie kurioso die. Eta gero baita, badauzkegu hemengo beste espezie batzu, gerezi ondoa, edo binu gorria izan daitezken bezala. Hortaz aparte, remarkatu edo landare batzun portea edo tamaina. Bereziki, harritu ninduen espela, zenbateanoko tamaina dauken. Hemen espela da alde hortan ikusten dana, espela edo bog, erdegaz, igual ezagutzen duzue. Parketan eta ikusten da, setok osatzen askotan, baina gehienetan hori gerriainoko tamaina bat hartzen du, ez? Naturan ere, gure Euskal Herriko basotan ere aurkitzen da, batez ere hegoalderago, badaude pagadi batzuk eta bere baso beran espela eta izaten dutenak. Baina, nik benetan inoiz ez dut ikusi olako espelik ez, tamaina hortakoa naturan ere ez, eta hor, igual ez da bere izten espela dela ez, baina nahi nion atera argazki, nik uste 3 metro edola gutxi gora bera badauzkela. Eta bestea, igustun japonikum edo, hori ere
gure herriko kaleetan, badirudi, kutsadura eta ondo jasaten duen espezie bat dela eta desente landatu da, inguru hauetan, baino berdin tamaina nertzako ikusgarri dauke, ez? Azkeneko berezitasune edo, esatea hemengo espeziek ere badaudela eta hemengo espezie berezik ere badaudela. Bi die bereziki, agina eta erratza, suposatzen dut agina askok ezagutuko duzue, euskal mitologiakin baita erlazionatutako espezie bada, hemen alderdi honetan ikusten ditugun bi ale horiek agina die. Zeatik die berezik, hauek ere Euskal Erkidegoko espezie mehatxatun katalogo barneratuta daude. Katalogo hortan daude barneratuta, mehatxatuta dauden espezie, arrisku maila ezberdinen arabera. Hauek egongo lieke arrisku maila bajuenean, ez? Interes berezik kontsideratzen dira bi hauek. Hauekin batera, beste hainbat, Eta, hor nahi izan dut jarri, lege horrek esaten du espezie bereziei buruz, zeintzuk kontsideratzen dien espezie berezik, baina konturatzen naiz ez dela irakurtzen. Irakurri ingo dizuet, jakiteko ez zeri buruz hain izen. Esaten du, interes berezikoak aurreko kategorietan ez badaude ere, duten balio zientifiko, ekologiko edo kulturalagatik edo eta bere apartekotasunagatik arreta berezia zor zaienak. Eta, berriro hartzen diot, agina die hori hemen aurkitzen ditugun bi ale horiek, eta kuriosoa da, justo ondo daudela agin bat da, bertako basoetan aurkitzen deuna, izango zen alderdi hontakoa, ostok ateratzen diela dena plano baten, eta beste hori, fijatu, forma orokorra ere desberdin edala, eta hori da lorazantzan erabiltzen den barietate bat. Eta oston fijatzen baziate, azkar konturatuko ziate, nola ezberdin antolatuta daude. Biak die taxus bakata, agina, bat da beste barietate berezi bat, lorazantzan erabili izan da. Eta beste espezie berezi, izango zen erratza. Bere izen zientifikoa askotan nola ditzen dugun bezala, ruskusa kuleatuz. Lehen esan duten bezala, como he comentado antes, ya llegando a la diapositiva de las conclusiones, pues hau berderaziko dut, pixkat denok ulertzeko. Bueno, en conclusión, así, resumiendo un poco, ¿qué tres puntos fuertes le vemos a esta zona? Pues por una parte he dicho la composición de los hábitats, ¿no? Es una composición que favorece sobre todo la fauna silvestre. Encima, teniendo en cuenta que está cerca del Monte Ulia, pues bueno, este aspecto cobra mayor importancia, ¿no? Por otro lado, la variedad de las especies que encontramos en esos hábitats. La variedad de las especies es muy alta. Lógico, por haber sido un vivero de plantas ornamentales, pero bueno, curiosamente esas plantas se han mantenido ahí y ahora mismo encontramos hasta casi 100 especies de árboles y arbustos. Estoy hablando todo el rato de especies arbóreas, ¿vale? Y por otra parte, aparte de la variedad de esas especies, de esas especies, ¿no? Pues que son especiales, quiero decir que algunas incluso están incluidas dentro del catálogo vasco de especies amenazadas y otras, como las ornamentales, pues también son curiosas porque no las encontramos ni en otros jardines. Bueno, con todo ello, pues podemos decir que nos encontramos ante un refugio de biodiversidad de Donosti, al que pues habría que conservar, ¿no?
Y si tengo que lanzar una propuesta o qué haría yo con esto, ¿no? Pues me parece que es un sitio ideal, o que bueno, que medio camino ya está hecho como para crear, por ejemplo, un jardín botánico, ¿no? Nos ofrece una oportunidad, para mí, idónea para crear un jardín botánico. Al fin y al cabo, las especies están ahí, la composición del lugar es adecuada, tiene incluso invernaderos, no sé, la mitad del camino como que está hecha. Además, este tipo de parques o jardines ayudan, sobre todo, como ha dicho antes John, a acercar esa parte de la naturaleza, de la que cada vez estamos más alejados, a traer esa naturaleza a las ciudades, ¿no? Que es una gran tarea que tenemos por delante si queremos mantener el resto de la naturaleza que tenemos a nuestro alrededor. Más vale preservar esa que tenemos aquí cerca para conocerla, y una vez la conozcas, pues la cuidaremos, ¿no? Entre todos. Y además de eso, un jardín de este tipo nos puede dar oportunidad también para hacer trabajos de conservación de especies amenazadas o hábitats de interés de Donosti o de los alrededores, ¿no? Pues nos puede dar pie a cultivar, por ejemplo, especies de interés que luego queremos repoblar, por ejemplo, en su hábitat natural. Y todo ello con un trabajo de divulgación, pues ya se cierra el ciclo total, ¿no? Y bueno, hori izan da nire